Kaixo, bideo honetan egingo dugu zinemateikarekin lotura daukan ariketa bat, bakarrik esatea, bai ariketa hau eta bai hurrengo bideotan erabiliko ditugun ariketak internetetik lortuta daudela, JM Aramendia irakasleak sorturiko material oso on batetik, eta eskerrak eman sortzeagatik, partekatzeagatik, eta kanal honetan saiatuko gara bere ariketa ezberdinak eta ebazten. Zinematikan gaude. Esaten digute, auto bat daukagula, 60 km/h abiaduran, eta justu momentu horretan pasatu dela semaforo batetik. Eta gero beste auto bat 10 segundu beranduago, igaro dela baita ere semaforo berdinetik, abiadura handiago batean. Biatoaz bide zuzen batetik, horregia esaten digu igidura zuzena izango dela, eta galdetzen digute, ea noiz elkartuko diren bi autoak, hau da, noiz errapatuko duen auto bat beste autoak, eta gero baita ere kalkulatu beharko dugu, topatzen diren horretan zein distantziara dauden hasierako semaforotik. Hau izango da, hau bezalako ariketak egiteko erabiliko dugun pizkatxo bat eskema. Lehenik eta behin ikusi behar dugu zein buruketa motarekin gauden, zinematikan mota ezberdinetakoak daude, identifikatuko dugu. Bestetik baiteren marraskitxo bat egingo dugu, laguntzeko azalpena. Eta gero identifikatzen dugunean zein igidura motarekin gauden, jarriko ditugu igidura mota horri dagozkion igidura kuasi orokorrak letrekin. Gero aurkitu beharko ditugu parametroak. Parametroak izango dira, ariketa osoan zehar konstante mantenduko diren gauzak. Hau da, esaten badidate kotxearen abiadura konstantea dela, abiadura hori parametro bat izango da zergaitik ez delako aldatzen ariketa osoan zehar. Behin parametroak lortu ditugunean, sartuko ditugu gure igidura ekuazio orokorren barruan eta lortuko ditugu ariketa honi dagozkion igidura ekuazio zehatzak. Gero ariketa egiten dugunean hobeto ikusiko dugu, Eta azkenik, ariketak normalean galderak egiten dizkigute. Galdera horiei dagozkion baldintzak identifikatu behar ditugu, ondoren ariketa ebatziala izateko. Ikusten duzuenez, askotan joaten gara zuzenean 6. zatia egitera, eta azten ditugu lehenoko bostak, eta hori da bazkenean, gu sartzen gara gela batera, ilun dago, lehen egiten dugu lehenoko gauza, ez da gauzak bilatu baizik eta, interruptorean ondagoen argia jartzeko bada. Metafora berdina gu saiatzen gara lehenik eta behin, ariketa zein den eta nondik nora joan barjaren pentsatzen, eta gero ebazten ez zuzenean ebazketa egiten. Esan bezala lehenik eta behin egin dugu diagrama edo marrazkia, ikusten dugu hemen daukagula kotxea, bekotxea, semaforoa puntu honetan dago. Isa, hau da, daukagu hau bezalako egoera bat, ezta? Lerro zuzen batean mugitzen dira. Lerro zuzen batean mugitzen direnez, izango da igidura zuzena. Eta esaten digutenez, abiadura konstantean mantentzen dela etengabe, ez dagoela inolako azeleraziorik, badakigu, izango dugula igidura zuzen uniformea. Biak mugituko dira lerro honetan. Ados. Hau bezalako igidura simpletan, zeinetan dimentsio bakarra daukagu, gu esan behar dugu, hau dela isa ardatza, horregatik etengabe erabiltzen dugu isa, beste kasu batzuetan jendeak ez erabiltzen du, ondo dagoena baita ere. Eta guk esan behar dugu 0. puntuan ondo dagoen, eta erabat hautazkoa da guk erabaki dezakegu. Kasu honetan nola esaten diguten ez informazioa bikotxeak semaforo batetik pasatzen direnean, guretzat semaforoa izango da 0 puntua, beraz gu esaten dugu, isa 0 balio duela puntu honetan. Ados, bikotxeak puntu honetatik irtetzen dira, baina akotxearen hasierako unea, T0A, T0 zen nahi du hasierako unea eta akotxea delako 0 segundu da. Eta aldiz B kotxea emetik osatuko da 10 segundu pasatu direnean. Beraz, kotxe honen hasierako unea izango dira 10 segundu. Horretaz aparte apuntatu ditugu ere abiadurak zeintzuk diren. Eta hasierako posizioak, esan bezala, biak irtetzen dira leku berdinetik. Abiadurak pasatu ditugu metro segundutara, gainontzeko informazioa metro segundutan daukagu, ariketa osoa egin ziteken baita ere kilometro ordutan? Bai, egin ziteken, baina gomendatzen da normalean sistema internazionala biltzea, baina ez da derrigorrezkoa. Orduan, egin dugun lehenengo gauza izan da hori, pasatzea, ja dauka guztia metro segundutan jarrita, eta esan bezala, interesten zaiguna da parametroak detektatzea. Kasu honetan parametroak izango dira, gure parametroak izango dira ariketa osoan zehar aldatuko ez direnak. Kotxe baten hasierako posizioa beti da parametroa zergaitik. Guri izaten digute, kotxe bat ez dakin ondik hasten da. Berdin dio ariketa zer gertatzen zaion, kotxea beti hasiko dela hasierako lekutik. Berdina, T0rekin, T0 beti da beti parametro bat. Ariketa batzuetan abiadura parametro bat da. Noiz, HZ uren kasuan zergaitik, abiadura konstantea delako, ez delako aldatzen. Beraz, ariketa honetan abiadurak parametroak dira. Gero, igidura zuzen uniformeki azeleratuaren kasuan, abiadurak ez dira parametroak izango. Eta beraz, lortu ditugu parametro guztiak. Orain esan bezala baita ere jarriko ditugu igidura zuzen uniformeari dagozkion igidura ekuazio orokorrak.
Higidura zuzen uniformen dauzkagun bi ekuazioak izango dira posizioarena eta abiadurarena. Jarri ditut kolore horiz parametroak direnak, konstanteak izango direnak, eta berdez parametroak ez direnak ditzen dira aldagaiak. Aldagaia hitza nahi du aldatu daitezkela, kotxearen posizioa aldatu daiteke, denbora ezberdin izan daiteke, baina hasierako unea, kotxearen abiadura eta hasierako posizioa ezin daitezke ariketa osoan aldatu. Hemen aurkitu ditugu zeintzu ziren parametroak, orduan egin behar duguna da, kotxearen kasuan sartuko ditugu parametro guzti hauek bere ekuazioetan, bere higidura ekuazioetan, eta B kotxearekin berdina. Eta honela geratzen zaizkigu, hemen jarri dut, kotxearen hasierako posizioa 0, bere abiadura, tekente 0, 0 honek adierazten duena da, kotxea atera dela T berdin 0 zenean. Eta hemen bestetik, garrantzitsuena ezberdinagoa dena da, hemen agertzen dela T berdin 10 segundu direnean, beranduago pasatzen delako. Eta beste gauza guztiak antzekoak. Beraz, ja lortu ditugu, gure higidura ekuazio zehatzak, ariketaren higidura ekuazio zehatzak. Orain ja, hasi gaitezke ariketa irakurtzen eta ikusten zer eskatzen diguten eta zer ez. Esaten digute, kalkulatzea, bi kotxeak noiz lortzen diren. Eta bi kotxeak lotzeko baldintza izango da bien posizioa berdina izatea. Beraz, galdetzen digutenean hori galdera da. Noiz gertatuko da A kotxea eta B kotxearen posizioak berdinak izatea? Hau da, A kotxea eta B kotxea espazioko puntu berdinean egotea? Orduan, higidura ekuazio zehatzetatik abiatuta baldintza sartzen dugunean, hau da, bien posizioa berdina izatea, izaren lekuan bere formula jartzen dugu, isa beren lekuan bere formula jartzen dugu, kontuatu zaitezte zeroak jakendu ditu dela. Orduan, hau biderketa erraz bat da, hemen parentesi bat dagoenez bakoitzarekin biderkatu behar du, hau honekin eta honekin, bider amardenez komaldatu diogu, eta izango da lehen mailako ekuazio bat zinetan ez ezaguna T den, eta bazten duzunean ikusiko zue T dela 70,18 segundu. Emaitza materakoan mesedez jarri berdin eta zer den kalkulatu duguna. Eta ez jarri bakarrik berdin T, hau jarri gabe, ze T aldagai bat da eta T edozein balio izan dezake nahi dugunean zehaztu ariketako une jakin bat, jartzen dugu T eta azpindize bat, kasu honetan jarri dut nik T harrapatu, adierazteko izan dela, harrapatzeko behar izan duen denbora. Erantzun dugu beraz lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, semaforotik elkartzen direneko punturainoko distantzia. Atera dugu, zenbat denbora pasatu den biak elkartzeko, baina orain galdetzen digute non. Orduan, denbora hau sartu beharko dut kotxe baten edo bestearen posizioan, eta modu honetan jakingo dugu non dauden. Esan bezala, jakiteko non harrapatu diren, kalkulatu behar dugu, isa harrapatu, hau da, zein posizioetan elkartzen diren bikotxeak semaforotik neurtuta. Gu semaforoa 0 denez, ateratzen zaigun, izango da zein distantziara dauden. Horretarako erabili dezaket bai A autoaren higidura ekuazioa, hau da, posizio ekuazioa, edo B autoaren posizio ekuazioa. Zergaitik, bien balioa berdin izan behar dela, zergaitik, harrapatu direnez, biak posizio berdinen egongo direlako, bakarrik erabili dezakegu kasu honetan. Orduan, egin behar duena da, higidura ekuazio honetan, T aldagaian sartuko dugu aurretik lortu dugun denbora. Jakiteko non harrapatzen diren, jartzen dut non egotaren ekuazio hori eta denboran jartzen dut atera dugun denbora. Eta B ekuazioan berdina. Kasu honetan berdinak izango dira harrapatzen direlako. Beraz, biekin egin dut eta bietan emaitza berdina ateratzen zait. Ez da beharrezkoa biak egitea, nola biak harrapatzen diren bat jartzerekin nahikoa izango litzateke.